Bueno, gaur egin duguna hemen izan da aurkeztea guztira izango dira berrogeita hamar salaketa gaur hogeia aurkeztu dira. Beste hogeita hamarrak etorriko dira zuzenean etortzen dira ari dira medikotatik eta orduan eskatzen duguna da orain, nik uste dut argi geratu direnak gertaerak. Nola Ertzaintzak kolpatu zuen, pazifikoki manifestatzen zegoen jendea kolpatu zuen zauri larri batzuk sortzen kasu askotan, eta orain nahi duguna da Ertzaintza berak edo behintzat Ares jaunak edo nik uste dut gizarte osoa uki beharko lukeen kezka bat da nola gertatu ahal zitekeen jakinda ordena zen bakarrik akordonatzea zonaldea eta gainera jendea pazifikoki manifestatzen zagona, nola gerta zitekeen agente batzuk orden horiek desobeditzea, jendea kolpatzea eta gainera impunitate osoarekin ze ez dakigu nortzu diren ez bakarrik ez izenak ez zaizkigu importatzen, baina zenbakiak ez euskaten inolako identifikaziorik, zenbakirik uniformetan. Orduan eskatzen dioguna barne sailari da identifikatzea agente horiek, ona etortzeko behintzat azalpenak ematera, eta gero epaileek ikusiko dute, baloratuko dute egin zutena justifikatuta zegoen ala ez, zigortu behar den ala ez, hori epaileen eskutan geratuko da, baina behintzat ezin dena ezestatu da ona etortzea azalpenak ematera, eta hori barne sailaren bete beharra da. Zenbakiak edo identifikazioak ematea, eta ez, batez ere ez babestea egin zutena, batez ere jakinda argi geratu zen moduan ordenak desobeditzen egon zirenean.